bere biziko Gaueko 11:04 pasatxo, patinaje pista. Hau zirrara, gau festa bikaina izango da. Bai, baina ziur hau dela lekua. Elbide hau dator gonbidapenean. Zeren zain gaude orduan, guazen parrandara. Erotzeko musika. Goizeko 9:04 jota, Santa Monica hondartza. Patinatzera gonbidatu gaituzunean, beste lekuren batera uste nuen. Noski, leku martxosoago batera. Zer dago martxosoagorik patinaje pista zarra baino? Barkatu, Ales, ez daukatorri erantzuteko astirik. Arte museora joan behar nuen Pablo Picassoren erakustaldira. Tira, neskak, lehengo eran patinatzeko gogoa nuen aspalditik. Bai, era aspergarrian. Eta ze patin modu dira hoiek? Gurpilak alboetan dauzkatelako txarrak direlakoan, dendako mutil lerdenak esan zidan, berak eta bere lagunek. Mutil lerdena? Lerdenaren lagunak? Okerriko atera dut. Aien, zer egin dut? Ez kezkatu horregatik, bupen horrelako dozenaka pezeder dauzkate. Neskak, bezederraken hau bat ere kezkatzen. Ispilua apurtu dut. Zorte txarra izango dut 7 urtean. Hori sineskeria bat, baino ez da, Ales. Ez da. Madarikazioa da. Beraz, guazen bizkor patinaje pistara. Ez beharren bat gertatu baino lehen. Ez beharra joatea zela uste nuen. Nire patinaje pista. Birrinduta dago. Eta dena nire erruz. Ales, ze demontretaz ari zara? Ispilua apurtu dut, Sam. Esan dizuet zorte txarra ekarriko zidala. Entzun, patinaje pista suntxitzea ez da zorte txarra derrigorrez? Ez ba, pentsa, orain hondartzako olezko pasalekuan patinatzera joan gaitezke. Edo are hobeto, dendagunera. Dendagunean uzten dute patinatzen? Ez, ara erosteragoaz. Ongi, ea taxi horrek hartzen gaituen. Taxi! Kaixo, andereñoak, posten nahi etorri zaretelako. Beste arazo bat daukagu esku artean. Antza, azken gauotan, hiriko hainbat leku goitik beraino suntxitu dituzte. Zer? Zein, patinaje pista? Hori da bat, edartegi fin, zapateder eta modamerke dendei ere eraso diete. Moda merkeri ez, mesedez. Tamales bai, Clover, sentitzen dut, benetan. Ez, nire zorte txarra berriro. Eraso bortiltzoie kasita zeuden zuk ispilua apurtzerako. Ispilua eta pezeder garestia. Baina zergatik txikizio hori? Ez dakigu ziur, baina anarkista talderen baten gauza dela uste dugu. Zinta hau berreskuratu ahal izan dugu patinaje pistan. Ikus dezakezuenez, nahita egindako suntxiketa da. Musika zegoen beraz, gau festa hoietako bat zen nonbait? Barkatu, nola diozu? Parranda hoietako bat, orduz kanpoko isileko festa. Ez dakizu zer den, Jerry? Harrigarria, benetan? Asko zarrigarriagoa da, nik ez jakitea festa zegoenik. Gaur gauean berriro erasoko duten susmoa dugu. Hortaz zertan gaude denbora galtzen. Eman tresnatxo batzuk, Jerry. Hori entzun zain nengoen. Ona gaur gauerako lan tresnak, bero sentsore 6.000, infragorri betaurrekoak. Soka jauzirako gerriko luzagarria eta sentikortasun handiko urkila pinpirin entzun gailua. Ze polita! Beste galderarik? Ongi, tiraba, agur! Klobe, Ales, ezer ikusi duzue? Ez errez, guztiak normal dirudi, Sam. Normal? Betaurreko zatarragorik? Ilunpetan ikusteko betaurrekoak asmatu dituzte, baina ez dira gai modako koloretan egiteko. Hei, zaudete, zer da hori? Zerbait ari da gertatzen arte museoan. Arte museoan? Ondo! Zera hoiene. Patinaje pista eta orain museoa. Noiz aukeratu behar dut nik nora joan? Gaueko 10:04,
Arte garaikidearen museoa. Harrigarria itxita dago. Norbaitek lortu du sartzea dirudienez. Askok lortu dute. Eta gehiago datoz, bizkor neskak ezkutatu. David da. Zertan dabil hori hemen? Kontua da zertan dabilen horrekin. Museora doaz, tuntuna. Zuzenketa bat, gau festa batera doaz. Oraintxe daukagu aukera. Gonbidapenak. Gonbidapena? Bai, festa hau gonbidatuentzat soilik da. Ara, okerren bat egon da, ni festa guztietara gonbidatzen bainaute. Beraz, norbaitek sekulakoan kasartzea egin du, eta ni gonbidatzea ahaztu zaio. Gonbidapena behar duzue. Ospa, Sorte txarrau gehiagizkoa da. David Mandirekin irtetea da gehiagizkoa. Nola liteke? Bosta xola, museora sartzeko era asmatu behar dugu. Edo ez. ¡Fuera, nena! Ongi, David eta Mandy gonbidatzea, bale, baina Arnold hori iraingarria da. Orain dugu aukera. Oh, ez! Picassioren kuadroa suntxitu dute! Nola antzeman dio? Niri ez galdetu. Oso arraroa da. Honek ez du ni izan naizen gau festen antzik. Agian etzen festa bat. Orduan disko jartzaile hori zer? Guazen atzetik! Horrek jakingo du nor kantolatu duen antifesta hau! Guazen! Leiotik doa. Zein aldetara joan otera? Gorantz. Zer? Neskak, atera sokai auzirako gerriko luzagarria. Neukekin behar aldut dena. Amargarren solairua, gertxe motzak eta galtza motzak. Eta zu fuera hemendik. Baina nola apurtu duzu hau? Lima oso zorrotz batekin. Zer da hori? Zer? Horri lehenago ere ikusitako itxura hartzen diot. Bai, gure laguntxoaren patrikatik erori da. Beraz, bupera bidaliko dugu azter dezaten. Aizue, ez alda arraroa gu gaufesten mugidatik guztiz kanpo egotea. Ez da harritzekoa. Madarikazioa daukagu. Hori bai dela harritzekoa, lagunok. Hau da, hau. Eskolako denak dendaz denda ibili dira bartantza. Neskak, gauza harrigarriren bat ari da gertatzen hemen eta aurkitzeko garaia da. Kaixo, Mandy, gaufestarik bai azken aldian? Ikusi duzu Pablo Picassioren erakustaldi berria museoan? Oso apain zaude, Arnold. Zein da zure dendaria? Festa eroa. Etorkizuneko giroa! Festa eroa, etorkizuneko giroa. Ez dugu ezer argitu. Ez. Eta orain zer? Ze gero, belarria zorroztuko dugu. Zer, bazoaz festara? Hemen daukat gonbidapena. Festa eroa, etorkizuneko giroa! Gaur gauean beste festa bat dago, beraz? Baina gonbidapena falta zaigu. Utzi nire kontu. Gaur gauean 10 dendagunea. Azkenean, bazen erostera joateko garaia.
Goizeko 8:30, Beverly Hillseko dendagunea. Eraztuak eta bitxiak. Gaufesten antolatzailea, gero eta leku hobeak aukeratzen ari da. Hei! Gonbidatuen zerrenda hobetu behar luke. Edo ez. Eskerrak aurkitu zaituztedan, neskak. Laborategikoek aztertu dute jada zuen mikrodisko dirdaitxu bitxia. Zer esan duzu? Esan dut, jada aztertu dugula zuen mikrodiskoa. Jerry, hitz egin ozenago. Ez dizugu entzuten eta musika honekin. Entzun, neskak. Diskoak erdipurdiko musika arrunta darama itxuraz, baina virus mikrodigital bat da berez, eta erantzun guztiz bortitza eragiten. Hemen oso ongi hartu hoi da sinalea beti. Komunikazioa eten nahian ote dabil norbait. Ez, Madarikatutako lagun batekin zabiltza erosketetan. Itzuli lurrera, Ales eta Clover, ikertzera etorri gara, ez erostera. Musika goraikarria garunari erasateko modukoa da. Hori da musika. Diskoko musika bera ari ziren entzuten. Zer? Eroa! Etorkizuneko giroa! Festa, eroa! Etorkizuneko giroa! Festa, eroa! Etorkizuneko giroa! Festa, eroa! Etorkizuneko giroa! Neskei esan behar diet. Badakit zer duten bitxia festa hauek, zozokeria hutsak dira. bai, non daude mutil interesgarri guztiak. Nahasketa pixka bat sortzeko ordua da. Baina zer? Bai, bisitariak dauzkagu. Ea, atera itzazue dantzara. Gurgildu festan, neskak. Ez begiratu, baina festa ondatzaile batzuk ditugu atzean. Barrapatu! Kontu ziliarekin aizu. Galtzatu egin haute! Paso egingo du, asola ezpadizue. Ei! Ara, neskatila espioiak dirata. Sebastian! Zuzara disko jartzailea? Bai, festa hauek zure gixako txoro maltzur baten gauza izan behar, noski. Disko jartzailea, gaizkile maltzur burutsua, itzu txalak denak. Nik interes bakarra dut, mendekua. Ni bakarrik nago harrituta disko jartzailea Sebastian dela jakiteaz? Ez da zaila ulertzen, kartzelan sartu ninduzuen, ies egin dut eta mendekua nahi dut. Zure festetara ez gonbidatzea da mendekua? Asko makaldu zara gaiztakeria arloan. Gau festa hoietan ordea, zuen leku maiteen eta kutxunenak suntsitzen dituzte. Egia, lehen festan Alesen patinaje pista suntxitu zuten, gero nire arte museoa, eta orain gonetan. Nire dendagunea suntsituko dute? Maltzur zita lalaena! Sinesten duzu orain madarikazioarena? Eta guztia nik atz bat ere mugitu beharrik gabe. Gaztetxoiek egiten dute lan guztia. Nik aski dut virus mikrodigitala oiartzea. Eta guztiak hipnotizatzen ditu berehala. Eta nire agindua betetzeko programatzen. Eta agindu horrek gure leku gogokoenak txikitzearekin du zer ikusia? Horixe bera. Ikusi nahi duzue? Ez dute zer entzuten. Jakina, beira intsonorizatuta dago, baina horbeeko hoiek dena entzuten ari dira sinetsi dazue. Hori hondamendia da. Eta hori ez da ezerra maierarako antolatu dudanaren aldean. Eskarmentu oso ezigarri bat, eta orain bera, neskak. Festa eroa, etorkizuneko giroa. Hau guztiz desegokia izan da. Nazkantea lakoa?
Eskarmentu ezigarria esan du. Hori gau festaren guztiz kontrakoa da. Eskarmentu ezigarria? Ez! Institutua suntsitzeko asmoa du! Beraz, alde mendik eta guazen ara lehen bailen. Oraingoz nahiko bare dago. Baina ez da luzarorako izango. Guazen behera. Volumena igotzeko garaia da. Bapatean nago bat ere ondo. Ez, neu ere ez. Zer diozue, ni primeran nago. Festa eroa, etorkizuneko giroa! Gozatu festaz, neskak. Ene ba, ez alta berandu izango. Ireki atea norbaitek, mesedez. Eskerrik asko. Eta mila esker laboratekikoi belarri estalki intxolorizatu hauengatik. Espioiak! Kaixo! Bukatu da bestia, Sebastian. Sebastian hori motela denik ezin da esan behintzat? Zer? Lasai neskak, kontrolatuta daukatena. Ikusten, zer esan dizuet? Lan bikaina, neskak. Barkatu kartelarena, lurreratzen naiz oso jaioa. Alderantzi, Sales, zure lurreratze trebeak salbatu du eskola txikiziotik. Sebastian kartel horretatik ari baitzen musika igortzen. Akabo gau festak? Guztiak normal berriro? Tira, guztiak ez behar bada. Goizeko 8 jota, Beverly Hillseko institutua. Txukunketa baten premia du eskola honek. Bai, hau kusidadea gau festaren ondoren. Eta bitxiena da inor ez dela ezertaz oroitzen. Sebastianen diskoak oroimena ezabatu diela dirudi. Entzun duzue? Basati batzuk sartu dira bart eta dena txikitu dute. Oso tristea da, garbitzeko gogoa ematen dizu. Ikusten zer nioen? Eta hau guztia nik ispilu tentel bat apurtu nuelako. Ales, madarikazioarena zaharkituta dago. Ez dago zaharkituta, baita zera ere. 7 urtez iraungo du hain zuzen. Ez, gelditu, eskailerazpiti pasatzeak zoritxarra dakar. Baliteke, Ales. Baina bigarren zoritxarraldiak lehen zoritxarraldia indargabetzen du. Ulertzen, neutralizatuta zaude. Hau poza, mil esker, lageno. Akabo madarikazioaren txorakeria hori. Ez, eskailera azpitik pasatzeak etzigun ba. Zoritxarra ekarriko. Zorte honeskak, beharko duzue, madarikazioa daukazu eta. Baina nola apurtu duzu hau? Lima oso zorrotz batekin. Zer da hori? Zer?
Horri lehenago ere ikusitako itxura hartzen diot. Bai, gure laguntxoaren patrikatik erori da. Beraz, bupera bidaliko dugu azter dezaten. Aizue, ez alda arraroa gu gaufesten mugidatik guztiz kanpo egotea. Ez da harritzekoa, madaikazioa daukagu. Hori bai dela harritzekoa, lagunok. Hau da, hau. Eskolako denak dendaz denda ibili dira bartantza. Neskak, gauza harrigarriren bat ari da gertatzen hemen eta aurkitzeko garaia da. Kaixo, Mandi, gaufestarik bai azken aldian? Ikusi duzu Pablo Picassioren erakustaldi berria museoan? Oso apain zaude, Arnold. Zein da zure dendaria? Festa eroa? Etorkizuneko... Festa eroa, etorkizuneko giroa. Ez dugu ezer argitu. Ez. Eta orain zer? Ze gero, belarria zorroztuko dugu? Zer, bazoaz festara? Hemen daukat gonbidapena. Festa eroa, etorkizuneko giroa! Gaur gauean beste festa bat dago, beraz? Baina gonbidapena falta zaigu. Utzi nire kontu. Gonbidapenak. Gonbidapena? Bai, festa hau gonbidatuentzat soilik da. Ara, okerren bat egon da, ni festa guztietara gonbidatzen bainaute. Beraz, norbaitek sekulakoan kasartzea egin du, eta ni gonbidatzea ahaztu zaio. Gonbidapena behar duzue, ospa. Sorte txarrau gehiagizkoa da. David Mandirekin irtetea da gehiagizkoa. Nola liteke? Bosta xola, museora sartzeko era asmatu behar dugu. Edo ez. ¡Fuera, nena! Ongi, David eta Mandy gonbidatzea, bale, baina Arnold hori iraingarria da. Orain dugu aukera. Oh, ez! Picassioren kuadroa suntxitu dute! Nola antzeman dio? Niri ez galdetu. Oso arraroa da. Honek ez du ni izan naizen gau festen antzik. Agian etzen festa bat. Orduan disko jartzaile hori zer? Guazen atzetik! Horrek jakingo du nor kantolatu duen antifesta hau! Guazen! Leiotik doa! Zein aldetara joan otera? Gorantz! Zer? Neskak, atera sokai auzirako gerriko luzagarria. Neukekin behar aldut dena. Amargarren solairua, gertxemotzak eta galtzamotzak. Eta zu fuera hemendik. Gaur gauean berriro erasoko duten susmoa dugu. Hortaz zertan gaude denbora galtzen. Eman tresnatxo batzuk, Jerry. Hori entzun zain nengoen. Ona gaur gauerako lan tresnak, bero sentsore 6.000, infragorri betaurrekoak. Sokai jauzirako gerriko luzagarria, eta sentikortasun handiko urkila pinpirin entzun gailua. Ze polita! Beste galderarik? Ongi, tira ba, agur! Klobe, Alex, ezer ikusi duzue? Ez errez, guztiak normal dirudi izan. Normal? Betaurreko zatarragorik? Ilunpetan ikusteko betaurrekoak asmatu dituzte. Baina ez dira gai modako koloretan egiteko. Hei, zaudete, zer da hori? Zerbait ari da gertatzen arte museoan. Arte museoan? Ondo! Zera hoiene. Patinaje pista eta orain museoa. Noiz aukeratu behar dut nik nora joan. Gaueko 10:04, arte garaikidearen museoa. Harrigarria itxita dago. Norbaitek lortu du sartzea dirudienez. Askok lortu dute. Eta gehiago datoz, bizkor neskak eskutatu.
dabil hori hemen? Kontua da zertan dabilen horrekin. Museora doaz, tuntuna. Zuzenketa bat, gau festa batera doaz. Oraintxe daukagu aukera. Konbida... Karikazioa da. Beraz, guazen bizkor patinaje pistara. Ez beharren bat gertatu baino lehen. Ez behar, ara joatea zela uste nuen. Nire patinaje pista. Birrinduta dago. Eta dena nire erruz. Ales, ze demontretaz ari zara? Ispilua apurtu dut, Sam. Esan dizuet sorte txarra ekarriko zidala. Entzun, patinaje pista suntxitzea ez da zorte txarra derrigorrez? Ez ba, pentsa, orain ondartzako olezko pasalekuan patinatzera joan gaitezke. Edo are hobeto, dendagunera. Dendagunean uzten dute patinatzen? Ez, ara erosteragoaz. Ongi, ea taxi horrek hartzen gaituen. Taxi! Kaixo, andereñoak, posten nahi etorri zaretelako. Beste arazo bat daukagu esku artean. Antza, azken gauotan, hiriko hainbat leku goitik beraino suntxitu dituzte. Zer? Zein patinaje pista? Hori da bat, edartegi fin, zapateder eta modamerke dendei ere eraso diete. Modamerkeri ez, mesedez? Tamales bai, Clover, sentitzen dut, benetan. Ez, nire sorte txarra berriro. Eraso bortiltzoie kasita zeuden zuk ispilua apurtzerako. Ispilua eta pezeder garestia. Baina zergatik txikizio hori? Ez dakigu ziur, baina anarkista talderen baten gauza dela uste dugu. Zinta hau berreskuratuan izan dugu patinaje pistan. Ikus dezakezuenez, nahita egindako suntxiketa da. Musika zegoen beraz gau festa hoietako bat zen nonbait? Barkatu, nola diozu? Parranda hoietako bat, orduz kanpoko isileko festa. Ez dakizu zer den, Jerry? Harrigarria, benetan? Asko zarrigarriagoa da, nik ez jakitea festa zegoenik. Bere biziko Gaueko 11:04 pasatxo, patinaje pista. Hau zirrara, gau festa bikaina izango da. Bai, baina ziur hau dela lekua. Elbide hau dator gonbidapenean. Zeren zain gaude orduan, guazen parrandara. Erotzeko musika. Goizeko 9:04 jota, Santa Monica hondartza. Patinatzera gonbidatu gaituzunean beste lekuren batera uste nuen. Noski, leku martxosoago batera. Zer dago martxosoagorik patinaje pista zarra baino? Barkatu, Ales, ez daukat horri erantzuteko astirik. Arte museora joan behar nuen Pablo Picassoren erakustaldira. Tira, neskak, lehengo eran patinatzeko gogoa nuen aspalditik? Bai, era aspergarrian, eta ze patin modu dira hoiek. Gurpilak alboetan dauzkatelako txarrak direlakoan, dendako mutil lerdenak esan zidan, berak eta bere lagunek. Mutil lerdena? Lerdenaren laguna? Okerriko atera dut. Aien, zer egin dut? Ez kezkatu horregatik, bupen horrelako dozenaka pezeder dauzkate. Neskak, pezederraken hau bat ere kezkatzen. Ispilua apurtu dut. Zorte txarra izango dut 7 urtean. Hori sineskeria bat baino ez da, Ales. Ez da.